Lehen da bizi, eskerrak ematea gonbidapenagatik, eta esan hau tentsioa, zuen aurrean euskara egoki zuzena egiten duan, eta gainera ere natural ateratzen zaidan atera beharreko guztia. Nik gaur hitzaldian 4 ideia azpimarratu nahi ditut. Lehen da bizi, sindikatu, hasiko naiz ikuspegi orokorretik eta gero lan munduan bukatuko. Gure ikuspuntutik, lan ikuspuntutik, euskara gaur euskara normalizazioak paradigma berri bat behar du. Eta horretan hitz batzuk botako ditut. Bigarrenik, sindikatuarentzat euskararen gaia ez da kontu individual bat, eskubide zibilen espazioan kokatu nahi dugu, eta bezetik gu klase sindikatuaren enean, baita ere klase interesen kontua ere badala. Hirugarrenik, autokritika puntu bat, elak ez du zegokion egin euskararen munduan, eta horretan ze erronka dauzkagun, eta laugarrenik bukatzeko zeintzuk diren sindikatuen erronka nagusiak momentu honetan. Orduan, hasieratik hasita paradigma berri horren beharra, nik esango nuke euskalduntzeak 70. hamarkadatik 2 elementu eduki dituela zentralak. Lehen da bizi, bat, izan da debekurik ez egotea, euskara erabiltzeko debekurik ez egotea, eta bigarrena ezagutza handitzea. Eta bi elementu egiten egonda hiltzaduta azkeneko urteetan, eta guk hori ikusten du gaur egun oraindik ere euskalgintza orokorren. Eta gure ustez, salto bat eman beharra daukagu, egia da frankismoak asko markatu egin gaituela, baina beste elementu batzu iruditzen zaigu jarri beharko genituzkela mai gainean. Argi daukagu oraindik ere erdaren inposaketa badagoela, eta elementu identitarioa daudela horren antzetik, igande gauean gauza batzuk entzutea besterik ez zegoen entzuteko la patria komun, la lengua komun de la patria, gauza horiek oraindik ere badaude eta inposatzen zaizkigu. Eta egia da ezagutzan pausu batzu eman ditugula, toki batzutan beste batzutan baino gehiago, ze batzutan ere EAE-zentrismoa daukagu, eta Nafarroa eta iparralden egoera ez da bardina. Baina iruditzen zaigu beste elementu batzu ere mai gainean jarri beharra dagoela, ze EAEn iruditzen zaigu baikortasun saloba dagoela, ontzat ematen dugula dagoen egoera eta ikuspuntu kritikoa faltan botatzen dugu. Eta horretan, bereziki Eusko Jaurlaritza non ikusten dugu. Eusko Jaurlaritza iruditzen zaigu kokatzen dela eskubide individualak, euskara erabiltza eskubide individuala balitz moduan. Eta norbanako erabakia balitz bezala. Eta horretan, euskaraldia oso ondo datorkio. Azkenean, euskaraldian guk eman behar dugu pausu bat. Guk erabaki behar dugu, euskara egingo dugun edo ez. Aho biziak belarri prestekin harremaetan jarri behar dugu. Eta horretan, orain ez dut izenik mai gainean jarriko, baina bazegoen politikari bat ez den zuena Eusko Jaurlaritzak egin beharreko guztia egina zuela. Orain gizartearen ardura da euskara erabiltza edo ez erabiltza. Guk hori ez dugu konpartitzen. Eta ez dugu konpartitzen iruditzen segulako 21. mendeko euskalduntzeak beste elementu batzu jarri behar dituela mai gainean. Gaur egun ez daude orain dela 40 urteko komunikazio tresna berdinak. Eta komunikazio tresna horiek erabat markatzen dute euskara erabiltzeko aukera edo ez aukera. Nik bi tontak ere esango ditut. Gaur egun jendearentzat askoz errazagoa da bidaia agentzia batean Vietnameri buruzko informazioa jasotzea eta ez Maule edo Oltzarteko zubiari buruzko informazioa. Mugak erabat puskatu egin dira. Eta horretan harreman moduak ere asko aldatu dira. Eta harremana gainera asko individualizatu dira. Azte honetan gertu zen nire etxe bizitzan komunitateko presidentea naiz, eta arazo bat zeukan etxe bizitza bateko kide batek, eta zuzenean nire atea jo eta deitu beharrean WhatsApp talde batean jarri zuen zeukan kexa. Gizarte horretan gaude. Eta gizarte horri egin behar diogu aurre. Eta horretan, gure ustez klasikus puntu batetik, merkatu ekonomiak erabat markatzen du. Euskara ez da errentagarria ekonomikoki. Eta enpresentzat ez da sekula izango errentagarria ekonomikoki. Zeratik euskaldunok ez daukagu aukera berdina zineman euskaraz ikusteko. Zeratik ez daukagu aukera berdina liburuak euskaraz irakurtzeko. Komune irratia entzuteko. Euskara ez dalako errentagarria ekonomikoki. Ez daukagu tamaina nahikorik errentagarriak izateko. Eta gure ustez horretan, espazio hegemonikoak lehiatu egin beharko genituzke. Lehiatu egin behar dugu sare sozialen espazioa. Estrategia eta finantziazioa behar dela espazio hori lehiatzeko. Komunikabideetan uste dut ere lehia bat jarri mai gainatu beharko genikoela. Espazio radioelektrikoa zelan arautzen dan.
zelan ematen diren irrati lizentziak, zelan ez diren ematen, zein da EITBren papera, ze bikoizketa politika daukagu, ez daukagula, bikoizketa desagertzeko politika daukagu momentu honetan. Hezkuntza formalean murgiltze ereduak zelan edatu barko liateken, hezkuntza ez formalean ere, ze egin barko litzateken ere, euskara modu natural batean gure gazteek erabili izateko, gure sortzaileak zelan zaintzen ditugun, edo zelan ez ditugun zaintzen momentu honetan, kasetaritza, segatik ez da kasetaritza euskaraz egiten, horri buruzari ginen hitz egiten. Ziurrenik gaur etorkizuneko kasetariak ari delako Madrili begira. Ari delako pentsatzen Madrilen lan egin behar dutela. Hemen ez daukatelako espaziorik lan egin izateko. Horri ere aurre egin barko dugu. Ordan guk elementu horiek jarneko genituzke euskalduntze paradigma berri baten barruan. Non kokatzen duelak euskararen gaia. Guretzat bi dimentsio dauzka. Lehen da bizi euskara eskubide zibil bada. Guk, esango genuke, euskaraz bizitzeko eskubidea aldarrikatzen dugu. Eta lan munduan gaudenez, lanean euskaraz lan egiteko eskubide aldarrikatu nahi dugu. Eta hor, gaur egun dagoen diskriminazio bakarra da, ez dago aukerarik euskaraz lan egin izateko. Eta inposaketak baude, egunerokoak, erdara inposatzen da, modu oso natural batean. Gaur egun langileen batek eskatuko balu euskaraz lan egin nahi duela enpresan, eta horrek suposatzen baldin badu, erdaraz datorkion dokumentu bat landu eta euskaraz itzuliko duela zer erantzun jasoko luke. Modu oso natural baten esango liokete, enpresan beste hizkuntza batean egiten direla dokumentuak. Eta hori da gaur egun daukagun gizartearen isla enpresetan. Eta gure ustez eskubide zibilek triangelu bat eratu barko lukete. Eskubideek obligazioak dakartzate. Eta botere publikoen aldetik baliabideak eskubide horiek gauzatu ahal izateko. Eta eztabaida horiek iruditzen zaigu eratu barko liatekeela espazio guztietara. Eta gero klasikus puntu batetik, guretzat euskara segatik da garrantzitsua. Guretzat euskara oso importantea da, besteak beste lehen esan dudan individualizazio prozesu horretan, komunitateak sortzea ezinbestekoa delako. Guk gizartea eraldatu nahi dugu, gizarte justuago bat egon dadin. Eta horretarako ezinbestekoa da gu bat izatea. Eta euskarak gua sortzeko gaitasuna dauka. Euskarak lotu egiten gaitu. Erdarak ez dauka, gure euskaran txikitasunak badauka abantaila hori. Erdarak ezin du. Erdalduna da, hemen dagoen pertsona bat, estatuko beste edozein herritar, eta munduko edozein pertsona izan daiteke erdalduna. Euskaldunak gu gara. Eta euskara erabiltzean lotu egiten gaitu. Euskarak komunitate bateko parte egiten gaitu. Eta guretzat hori ezinbesteko elementu bada gizarte eraldatu nahi badugu. Ze komunitateek hartu behar dituzte erabakiak espazioak aldatzeko. Eta zentzuretan guretzat euskara bizi berritzea elementu iraultzaile bada. Eta ezker ikuspuntu batetik, zentrala iritzateken kezka bat. Eta puntu honetan, kontraesanak, lehen lanbideko datuak ikusi ditugu, eta guk kezka handi bat ere badaukagu, prekaritate esparruei buruzkoa. Gure sindikatuak hartu badu erabaki bat, eta prekaritate esparruei egin behar diela aurre. Hori da gure lehentasuna. Eta esparru horietan, pertsona erdalduna topatzen ditugu. Eta guretzat hor bi kezka daude bat, ea ez gauden getoak sortzen espazioetan, eta nik esango nuke gaina, espazio prekario askotan, ez da erdaldunak topatzen ditugula, gaztelania ere erabiltzen ez dakiten pertsonak topatzen ditugu. Eta guretzat euskara izan beharko litzateke integrazio tresna bat. Ongi etorria euskaraz eman nahiko genieke, kanpotik datozen langile guztiei, eta horrek gure ustez eragingo luke benetako integrazio bat gure gizartean. Baina bigarren kezka bat ere bai, guk gure militantzia ekintza sindikalaren bitartez sortzen dugu. Espazio prekarioetan zentratzen garen neurrian, etorkizuneko elako militanteak modu natural baten erdaldunak izango dira. Eta horrek kezkara egiten dugu eta gure kontraesanak sortzen dizkigu. Autokritika puntua, beti beste batzui begira ez da egon behar. Guk zailtasun izugarriak dauzkagu gure negoziazio kolektiboan, eta hori da gu daukagun tresna lan mundu arautzeko, euskara sartzeko. Kriston zailtasuna dauzkagu.
Ez zaigu bakarrik gertatzen euskararekin, zeharkako beste gai batzuekin ere gertatzen zaigu. Eta ez gara gai izan horri buelta emateko. Zailtasuna dauzkagu ere, eremu guztietan berdin aritzeko. Ez daukagu intentsitate berdina administrazio publikoetan eta enpresa pribatuetan. Eta bereziki enpresa pribatuetan salto bat eman beharra daukagu. Ez gabiltzalako egiten egin barko genukena. Eta sindikatu barruan ere, gaur egun ez daude bermatuak euskaldun guztion eskubideak. Gaur egun sindikatuko organo nagusietako hizkuntza euskera da. Baina oraindik ere sindikatuko espazio guztietan ezin da euskaraz bizi. Eta guk horre erronka bat daukagu, eta Euskal Herriko eragile sozial nagusia garen neurrian, bakigu horrek, bai barrura begira egiten dugulan horrek, milaka pertsonengan eragin izango lukeela, eta kanpora begira ere gizartean isla handia izango lukeela. Da bukatzeko, ja ikuste dut ja horari dela, izan dut, ariketa komplikatuan neukala. Gu eragile soziala gara eta eragin nahi dugu. Eta eragin nahi dugu zertan, baetik, gobernuei eragin nahi diegu, eragin nahi dugu administrazio barnuan, eta hori ja bakarrik esaldi batzu bota ditzaket, behin-behinekotasuna eta euskalduntzea batera ezinak dira. Eta administrazioetan dagoen behin-behinekotasun tasarekin, ezinezkoa da euskalduntze prozesu honak egitea. 2. Euskalduntze prozesuak administrazioetan langileen kontura egin dira, baliabiderik jarri gabe, hori aldatu egin behar da. 3. Hurrengo urteetan administrazioetan erretiro asko egongo dira. Ez badugu ondo aprobetxatzen hurrengo 10 urtetan izango dan testu inguru hori, berri ere belaunaldi baterako galdu ingo dugu administrazioetan euskaraz lan egiteko aukera. 4. Administrazioetan euskara normalizatzeko dekretu berri bat egongo da hemendik gutxira. Eta nik galdera batzu bakarrik, ausardia egongo da Osakidetza, Ertzaintza eta Justizia dekretu horren barruan sartzeko, edo kanpoan geratuko da orain arte bezala. Eta horiek dira momentu honetan dauzkagun eremu erdaldunak. 2. Lehen aldiz administrazioetan lan ingo duten pertsonei euskara exigituko zaie, bai edo ez. 3. Eperik ezarriko da hemendik urte batzutara bermatua egon dadin administrazioetan lan egiten langile guztiek euskaraz lan egiteko eskubide izango dutela? Lan horrela bermatuko zaie, bideratuko zaie? Zeren esan, baliabide gutxi jarri da eta langileen kontura egin da euskalduntzea. Baina eske euskaldundu direnei ere zelan bideratu zaie lan aurrengo egunean? Euskaraz lan egiteko aukera eduki dute egindako esfortzu guzti horren ondoren? Enpresei begira ere, iruditzen zaigu, administrazioak ere badaukatela zeregina, kontratazio publikoa baldintzatu daiteke. Diru laguntzak baldintzatu daitezke. Baliabideak ezarri beharko lirateke lehen esan dituan eskubideak egikaritzeko. Eta ja, enpresiekiko guk badaukagu erronka negoziazio kolektiboan benetan euskara barne biltzeko. Eta horretan, enpresek euskara nahi dute, bai, baina doainik baldin bada. Eta langileen kontura baldin bada. Eta guri iruditzen zaigu hori ezin da horrela esan. Eta lehen, bakarrik bukatuko dut metafora batekin, ni garai batean, ja preskribatuta dago delitua, orduan esan dezaket, Gasteizera juergan joaten nintzenean, hor bakizue jeitxira badago, eta kotxearekin momentu batzutan 160 joaten nintzen. Gaur egun ezin dut egin, radarrak daudelako. Garai batean ere tabakoa erretzen zen toki guztietan. Gaur egunez, arauak aldatu direlako. Gizarteak erabaki kolektibo bat hartu eta gero baliabidea jarri ditu hori aldatzeko. Enpresetan ere bada garaia baliabidea jarri daitezen eta gero neurria jarri daitezen baliabide benetan hartzen diren erabaki kolektiboak gauzatu daitezen. Ze bestela, modu naturalean hizkuntza hegemonikoak jarraituko du hegemoniko izaten, eta hori erdara izango da. Eta modu oso naturalean, ez da modurik izango, euskaldunok euskaraz lan egin izateko. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Pello.